Salam aleikum. Buna ziua. Boas tardes. Mila esker etortzeagatik. Gu lehenengo mailako ikasleak gara. Gure proiektua munduari bira globoan izan da. Asko ikasi dugu eta dakigun guztia antzeztuko dizuegu. Espero dugu gustokoa izatea. Prest zaudete gurekin bidaiatzeko? Bai! Goazen denok! Zergatik ez dugu probatzen? Badabil, goazen munduari bira ematera. Erromara iritsi gara. Nola dakizu Erroma dela? Koliseoa hor dagoelako. Egia horren puskatuta dago, baina aspaldi gladiadorek bertan egiten zuten borroka.
if you close your eyes. Does it almost feel like nothing changed at all? If you close your eyes, does it almost feel like you need me before? How am I gonna be an optimist about this? How am I gonna be an optimist about this if you close your eyes? Does it almost feel like nothing changed at all?
Dios mío. Dando la vuelta al mundo y site. Nosotros lo hacemos duro, no like. Esto suena bien fresco. Aquí viene el party con la música high. Vamos a vivir por el flow demasiado de mí. Por la ley te vuelve que ir balcanizo y por quiero que lo muevan así. De la ola como la hacen la suite. Nosotros lo hacemos así. De la ola como la hacen la suite. Ay, Dios mío.
Ikusi, laino beltzoiek, ekaitza dator. Bai, Euskal Herrira iritsi gara eta. Hemen ere txoko oso politak ditugu. Bai, orain arte lugatik gaude. Orain gazte mugatzeko baselizara joko gara eta kanpaia ibaliz jo eta lesio bat eskatuko dugu. Hau izan da dena, mila esker etortzeagatik. Espero dugu ondo pasea izana. Contatto mi scrivi su